Kaixo, zuk ere kontu desberdinak kudeatzen dituzu, eta batetik bestera pasatzeko itxi saioa, amaitu saioa, ireki saioa, sartu izena eta pasaitza egin behar duzu. Egin sarbide zuzenak eskriptorioan, horrela, kontu bat irekitzen baduzu, zuzen kontu hori irekitzen da. Beste bat irekin nahi baduzu, klikatu gainean eta beste izena eta pasaitz horrekin irekitzen duzu. Nola egiten da hori? Ireki nabigatzailea, ireki Chrome, eta goian agertuko da panpin bat. Klikatu hor, eta administrar usuarios. Utzik agertzen bazaizu, lasai. Añadir un perfil. Eskriptorioan sarbide zuzena izateko, aukera hau gaituta utzi. Nahi baduzu, jarri izen bat eta logotipo bat, panpin bat. Ez baduzu nahi, lasai, ze gero hartuko du zure kontuan daukasun logotipoa eta izena. Añadir. Sartu helbidea. Eta pasaitza. Zertarako balio du vincular datos honek? Gero adibidez markadoreetan zure markadoreak agertzeko. Beraz, bai. Baimendu. Eta orain, ikusi duzunez, nabigatzen ari naiz erabiltzaile honekin. Ixten badu nabigatzailea, sarbide zuzena hemen dago beste erabiltzaile bat. Modurik errezena erabiltzaile batetik bestera pasatzeko. Hori bai, ordenagailu publiko batean inoiz ez utzi eskriptorioan zure erabiltzailea, ze irekitzean irekiko da zuzen zure izen eta pasaitzarekin, eta aplikazio batean sartzen badira irekiko da izena eta pasaitza eskatu gabe. Beraz, ordenagailu publiko batean ez egin hau, ez utzi eskriptorioan, bakarrik zure ordenagailuan, eta ordenagailu publiko batera joaten bazara, zure erabiltzailearekin nabigatzeko, klikatu panpinean, eta bi aukera dituzu, edo abrir ventana de invitado, edo administrar usuarios, añadir perfil, eskriptorioan utzi gabe, eta sartzen duzu zure izena eta zure pasaitza. Eskerrik asko, agur!